Kaixo lagunak, bideo tutorial honetan PowerPoint erabiliz karta jolas bat sortuko dugu. Lehenik eta behin gure kartari diseinua emango diogu. Horretarako formas, laukia eta nahi dugun tamainako karta egingo dugu. Nik neurrietan 5, 4 jarriko dut. Duplikatu eta hemen izango dugu gure karta. Hau, gure kartaren alde bat izango da. Eta hau gure atzekaldea. Nahi dugun diseinu emateak du. Degradatua, testura, nik kasu honetan testura bat emango du. Hauxe da. Hurrengoa zer egingo dugu? Guk irudiekin jolastuko dugu. Orduan irudi bat gehituko dugu. Arraintxo adibidez. Nahi dugun tamainekoa jarri eta gure kartan gehitu. Hurrengo pausoa 2 elementuak hautatu eta agrupar. Horrela bat egin dugu. Zer egingo dugu jarraian? Nahasketarik ez izateko izenak aldatuko dizkigu. Hau, karta izango da. Beste hau aldiz tapa. Oso ondo, orain zer egingo dugu? Jarraian animazioak dituko ditugu. Horretako, animaziones, agregar animación eta animación de salida jungo gara eta desvanecer. Horrela, gure karta desagertu egingo da. Noiz, al hacer klik eta desvanecer en tapa. Horrela, taparen gainean ikutzen dugunean desagertu egingo zaigu. Oso ondo, desagertzen zaigu, baina orain agertzen nahi dugu. Hortarako zer egingo dugu? Berriro gure tapa aukeratu, agregar animación, desvanecer eta desvanecer al hacer klik en karta. Orain bai, orain gure karta sortuta dugu. Atzean geratzen zaigunez, traer al frente eta listo. Zer egingo dugu jarraian? Duplikatu. Duplikatzeko nahi dezuten bezala egitea aukezute. Nik hortarpegarra egiten dut. Oso ondo, orain ez dugu ikusten. Beraz, tapai hemen begian sakatuz agerian utziko ditugu eta aldaketak egingo ditugu. Kasu honetan, sakatu, cambiar imagen, desde archivo eta adibidez izartxoa jarriko dugu. Aldaketa egiten zaigu. Honi ere bai, berdina egingo dugu. 2 aldiz sakatu, cambiar imagen, desde archivo eta izarra gehituz, prest dugu. Orain, berriro, tapak agerian utzi eta jolasteko prest dugu.